Gaurko lehenengo mezua ezinbestean, Israelgo ejertzitoak Gazarako bidean antzaman eta atxilotu dituen flotillako kide guztientzako, gure elkartasuna, gure babesa eta gure maitasun osoa trasladatu nahi dizkiegu flotillako kide guztiei, eta eskatu nahi dugu beren berehalako, exigitzen dugu beren berehalako askatasuna. Badakigu estatuko gobernuak mahai bat jarri duela, kanpo harremanetarako ministeritzak mahai bat antolatu duela edo talde bat antolatu duela kide hauen, flotillako kideen askatasuna burutu ahal izateko edo gauzatu ahal izateko lan diplomatiko horiek guztiak burutzeko, eta korrespondentzian eskatzen duguna da Jaurlaritzak ere bere eskumenak baliatuta egin ditzala egin beharreko lanak flotilla horretan dauden euskalkideak ere askatu ahal izateko.